esan dagoa oso modu bortitzean eta gogorrean sartu dira. Rubenek berak eskatu du aurra etxetik ateratzea, eta bere bikoteak eta aurrak etxetik atera izan dute. Hor ere esatea, bakarrik gelditu dela Guardia Zibilaren eskutan, eta gaur-gaurkoz ezakigula bizilagun nolaiteko testigo batekin egin da miaketa, edo segurazki bakarrik inongo testigo gabe egin dela miaketa. Senideek eta joan diala abokatuen bitartez eta abar, habeas corpusa eta eskaltzera, bertan esan diete da bidaliko dutela Madrila, baina argi eta garbi, inkomunikatu dago momentutik, ez dakitela nun dagoen eta abar, eta bidaliko dela eta hori. Aipatzea ere kasua Ismael Moreno epaileak hartu dula, justu dela hori, habeas corpus guzti ukatzen ditunak eta abar, eta hoxe. Momentu honetan Ruben eta Jon inkomunikatuta daudela, eta inkomunikazioa suposatzen du guztiak. Guk garbi eduki behar dugu, gure jarrera zein izan behar du. Hasteko, familiarrei lagunei elkartasuna adieraztea, mobilizazio guztietan parte hartzea. Eta herri bezala erantzutea, kalea ateratzea olako gehiagoetan ez egoteko. Beraz, gora Ruben, gora Jon.